ongi etorriak, ez gaude konforme saio berri hontara, eta gaurkoan Bidasoaldeko eta Donostialdeko talde bat dugu. Euskal Bastards izenekoa, eta Euskal Bastards taldetik haien abeslaria den Miguelon etorri da gurekin. Gabon? Gabon, Aitor. Eta, orkestu iguzu pixka bat, zer den Euskal Bastards taldea, nork osatzen duen? Bueno, Euskal Bastard hasi behar da azteko kasualitatez sortu zen taldea da. Ni abesten eta Malos Tiempos Bastardos taldekin hasi ginen bersio batzuk egiten, eta gero pizkanaka hortik aurrera abesti guk egina ere jarraitu genuen taldean, eta gero ja azken boladan Aitor beste gitarrakin dago gurekin, eta pizka hori da historia Euskal Bastardarena. Euskal Bastardsekin talde hortaz gain egin zen egun berezi bat, ezta? Bai, orain dela 2 urte gutxi gora bera, Tungaretoan tolatu nuen omenaldi bat bilagunei, eta kontzertu horretarako Euskal Bastard egin genuen gure lehen kontzertua, eta prestatu genituen antiregimen taldeko bertso asko, eta gero beste bertso batzuk talde desberdinetatik, eta bi abesti gureak. Eta kontzertu hori oso berezia izan zen, eta izan zen esan bezala, gure lehen kontzertua, eta hortik aurrera, pizkanaka joan zen taldea aurrera. Bai, zen talde hori, badu bere oinarria Malos Tiempos Bastardos taldekidekin, baina justu kontzertu hortan ere pasaziren antiregimen taldean ibili diren jende gehienak, ez da? Bai, kasualitatez kontzertu horretan jo zuten talde guztian antiregimen taldeko partaidek parte hartu zuten, eta horregatik abesti bakoitzean antiregimen partaidek jo zituen kantu batzuk. Beraz, izan zen, pixkat Euskal Bastard, pixkat antiregimen, eta gero, jendeak ezekien oso ongi zer zen hori, zeren gero Euskal Bastard taldea zetorrenean uste zuten antiregimen zetorrela, eta olakoa, baina orain ja guzti hori banatua dago bakoitza bere aldetik, ezta? Bai, orain ja, azkenean jendea pizka bat erotua zegoen gurekin, ze talde den, ez dakit, eta orain ja ondo finkatua dago ja Euskal Bastards, ja talde ja egina, eta oso finkoa beste aldetik antiregimen, eta beste aldetik Malos Tiempos Bastardos. Eta beste aldetik Zirzart, zen bada jendean nahazten dituela Zirzart eta Euskal Bastards ere? Hori da, bai. Zirzart taldean ibili gara Maka bateria, Txinarro gitarra, eta ni Zirzart taldean basua, eta Euskal Bastard taldean ahotsa. Hori punkan asko gertatzen ez zerbait da, ezta? Denak berdinak dira, baina izen ez berdinekin. Bai, baina dena den talde guztiak nez eta punka egiten, pizka bat desberdinak dira. Zirzart jarkorena, antiregimen punk klasiko 80 hamarkadakoak, eta Euskal Bastard ja klasiko punka ja da. Talde horietako bakoitzen orduan bada buru bat, non bere kantuak egiten dituen, ez? Adibidez, Zirzarten bada Javi Destruye, bere hardcore melodikoa egiten duena, eta gu jendeaz nahazteko ere gaur Euskal Bastards taldearekin ari gara. Eta, kontzertu omenaldi Mane eta Iñakiren omenaldi horren ondotik, beste batzuk etorri ziren, jada Malos Tiempos Bastardoseko eta zurekin, jada repertorio propio egiten. Bai, eta gainera luzea. Orain ja lehen kontzertua antiregimen bertsioa kenduta 6 abesti jo genituen, eta orain ja gure repertorioa 14 abesti gutxi gora bera ditu.
Eta non jo duzue? Azken kontzertua izan zen Ustaritz gaztetxean. Txerrimuñon ere bai, Santiago auzoko taberna batean jaietan ere bai, Burladan, anarkopun eguna ere bai, eta ez du goratzen, baina badaki badagoela beste pare bat. Lakasitan ere? Lakasitan ere bai, hori da, bai. Eta behar bada moganbon baten bat edo oraindik ez? Oraindik, bai, ere bai, zu badakizu, ja. bai, eta moganbon ere bai. Eta ja, hemendik aurrera, pues, espero du kontzerto gehiago egitea. Eta nolakoak dira kontzertuak? Zer ikus daiteke Euskal Bastarzen kontzertu batean? Hasieran jaia bat. Nazten ditugu bertsioak eta kantu propioak, eta normalean ez dugu esaten, zein den abestiak, gureak edo bertsioak. Nahi duguna da jendea ezagutzea abestiak eta nahi badu jendeak galdetzea. Joa, kantu hau, ostia, gustatzen zaipile bat, gogoratzen du zerbait, eta, bueno, pues, pentsatu zeren direna bertsioak. Bai, baina ez diazu esan zer okituko dugun, zeren hitz egin behar dugu, normalean kontzertutan beti lurretik bukatzen duzula, eta holala. Normalean gustatzen zait dena ematea eszenatokian. Euskal Bastar taldean basua jotzen ez badut, oso aske nago eszenatokian, edozein gauza egiteko, eta bueno, normalean dena, osea, ez dago prestatua. Sortzen dira gauzak, eta bueno, batxutan lurreti, bete batxutan Teiatutik, bai. Beste batzutan paretatik. Eszenatoki jeisten naiz, eta bueno, ez dakit, baina hori, jaia da. Bai, ikustea gomendatzen dizuet, zen bada espektakuloa. Badituzue kantu propio batzuk, bertsio batzuk, baina nik dakidenez bertsio horietan hitzak berrasmatzen dituzu edo... Bertsioan hitzak nireak dira. Normalean, originala hitza ona bada, nahiago dut gaia gorde, baina aldatzea nire estilora hitza. Baina normalean denak nik eginak daude. Eta zeri buruz kantatzen duzu? Hasieran hasi ginen abesten lagunei. Esan duzu bezala kontzertuan aretoan, Manolo Mane laguni, Iñaki, Baselgari ere bai, Iban beste lagun txinarroren gitarraren anaia zena, eta gero gauzak zerbait denunziatzeko, adibidez, natura hiltzen ari gara. Orduan, abesti bat Amalur da, eta hori buruz hitz egiten du. Ere bai, hitzetan jaia dago bat, adibidez, Garagardoa abesten dut, eta hitz errepikatzen dut abesti osoan nahi dut Garagardo bat. Eta, bueno, hori da pizka bat... Bada, euskeraren parte hartzea ere, ez? Hitzen batean, bueno, nahi dut Garagardo hori, eta adibidez lehen aipatu duzu naturari buruzko Amalur, abesti hontan gaztelera eta euskeran hasten dituzu, ezta? Bai, gustatzen zait nastea bi hizkuntzat, batez ere kostatzen zaidelako euskaraz ikastea. Eta abesti bat dugu euskaraz kauz eguna, poliziari buruz hitz egiten abesten dut kantu horretan. Aekako ikaslea zara, ezta? Bai, baina aspalditik utzi nuen eta espero du hurrengo ikastaroa berriz jarretzea. Aekako ekimen batzuetan parte hartu zenuen, adibidez Aekako veteranoak diskoan, edo Eusklas diskoa eginez ere. Bai. Zer da hori? A ber,
Gustatzen zait, ni maite dut euskaraz, baina badakik niretzat oso zaila da bestea euskaraz, baina beti saiatzen naiz, ez dut arazorik hori egiteko. Eta AEKako veteranoak antiregimen taldearekin eta Oztopoka taldearekin grabatu genituen bi kantu, noski euskaraz, eta bueno, oso prestatua eta oso ondo atera ziren bi kantu. Eta AEK Klas izan zen proiektu personal bat, Hori da, Eusklas, esan dut zen AEKlas. Bai, AEKlas, bueno, Eusklas, baina... Naztu ditut Euskal Bastars eta Bai, beti. Baina izan zen AEKlas eta Matin eskutik grabatu genituen The Klas taldekoa... The Klasen 3 kantu ziren, ezta? Hiru kantu, ez bi kantu, The Klas taldekoa 2 kantu, eta Bob Marley beste kantu bat, eta hitzak euskarari buruz. Lehenengoa izan zen, ez da zaila euskara ikastea, baina saiatu behar da, eta bigarrena izan zen txoria. Txori txiki bat, entzun zuen mendizale bati euskaraz, eta berak ere ikasi nahi zuen euskaraz. Eta gainerekin zuen nola aurkezpen txiki bat euskararen egunean, ez Irungo liburutegian? Bai, Irungo liburutegian, eta zuzenean, AEK The Klas kantuak, The Klas taldeko kantuak, Matin gitarrarekin, eta ni ahotsa bakarrik egin genituen 2 kantu, bai. Eta bueno, Euskal Bastarsera itzultzen gara, zeren Euskal Bastarsek badu disko bat? Bai, zorionez, hemendik hilabete batzuetara kalean izango da Madrilgo Potentzial Hardcore eskutik, LP luze bat, 8 kantu osatua, eta hortik aurrera aurkezpena zuzenean, eta oso posi gaude taldearekin. Denbora gutxi, gauza asko egin genituen. Bai, bitxi da nola Madrileko zigilu bat, Euskal Bastars bezalako talde batengatik interesa hartu duen, nola da posible? Bai, zigilu nagusi laguna da aspalditik, torrekin grabatu genituen 8 kantu, eta bidali nion grabaketa, izugarri gustatu zitzaion, eta oso erreza izan zen. Bueno, diskoia da kalean egongo da, edo laster, orduan Potentzial Hardcore zigiluaren bitartez, edo bestela taldearen bitartez diskoa lortu dezakezuen, nola harremanetan jarri gaitezke Euskal Bastars taldearekin? Nire zenbakia, 667, 55636, edo nire emailera, charimente@hotmail.com. Txarimente teixarekin, abildua, hotmail.com. Eta baduzue Facebook ere, Euskal Bastars izenpean, baino Facebookak zentsura sortzen duenez, ahoiek triangeluz idatzirik daude. Bai, hori da. Orain kontzertura pasako gara, orain Euskal Bastars taldea zuzenean ikusiko dugu, eta zer entzungo dugu kontzertu honetan? Kontzertu horretan, esan behar dut, lurretik ezin nuen bota, orduan oso motela nago, eta bost kantu agertuko dira, eta haien artean tema propio bat. Izango da diskoan agertzen den Amalur, ez da? Lehen hitz egin dugunez edo, eta gero diskoan ez dauden beste abesti batzuk izango dira. Berriak dira, hori da. Ongi da, pasa gaitezen kontzertura, eta orain, zuzenean, Euskal Bastars! Domingos no puedo cantar con mi voz.
y es cuando me cambia la voz. Por eso es que digo que ahora todo este silencio me merezco yo. Camino las calles del barrio buscando mi voz. Por eso es que digo que ahora todo este silencio me merezco yo. Camino las calles del barrio buscando mi voz. Anduve buscando canciones para ser feliz, bebiendo litros de cerveza hice esta canción. A veces sin pena ni gloria me quedo sin voz. ¿Cómo puedo cantar si no me sé la canción? Por eso es que digo que ahora todo este silencio me merezco yo. Camino las calles del barrio buscando mi voz. Por eso es que digo que ahora todo este silencio me merezco yo. Camino las calles del barrio buscando mi voz. Buscando canciones para ser feliz, bebiendo litros de cerveza hice esta canción. A veces sin pena ni gloria me quedo sin voz. ¿Cómo puedo cantar si no me sé la canción? Por eso es que digo que ahora todo este silencio me merezco yo. Camino las calles del barrio buscando mi voz. Por eso es que digo que ahora todo este silencio me merezco yo. Camino las calles del barrio buscando mi voz. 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 Recuérdame el día que juré que arrodillado no podía vivir. Y si lo olvidé, me puedes hacer reaccionar. Si tengo deseos de abandonar, inyéctame algo de activación. Con llave enciérrame, mi nombre tendrás que gritar. Si alguna vez olvidé las noches que pasé lucha y placer, recuérdame quién soy, lo que yo prometí. Si alguna vez me
seguir. Recuérdame el día que juré. 10 años antes de la mañana, una compañía se unió. Vinieron de todas las partes del mundo, la 15 Brigada Internacional. Lucharon junto al pueblo español para frenar los tiempos fascistas. Los ricos se aliaron con Franco, los hombres de Frank Ryan llegaron. Hasta los olivos sangraba, la batalla tronaba en Madrid. Verdad contra las fuerzas del mal, hermanos contra el clan fascista. ¡Viva la quinta brigada! Los patriotas y luchar. Adelante grito en la ladera, recordar la noche que fue. Robert, pastor irlandés, por Pirineos de Kiri llegó. Desde vino el joven valiente, lucharon con pasión hasta morir. En Córdoba Moños donde con Bush, la pena le ensoñada del fusil. De Dublín a Villa del Río, lucharon bajo un sol abrasador. ¡Vámonos! ¡Viva la quinta brigada! Los pastorales dijo luchar. Adelante grito en la ladera, recuerda la noche que fue. ¡Viva la quinta brigada! Los pastorales dijo luchar. Adelante grito en la ladera, recuerda la noche que fue. ¡Alerta! ¡Alerta! ¡Antifascista! ¡Alerta! ¡Alerta! ¡Antifascista! Se unieron irlandeses a Franco, a Mussolini y a Hitler también. La propaganda, la prensa y el clero se unieron a UDP y se unió. Tengo ayudar al fascismo. La iglesia volvió a fallar. Los obispos bendijeron a los nazis. Las bastigas y España marchó. ¡Viva la quinta brigada! Los patrones dijo luchar. Adelante grito en la ladera, recuerda la noche que fue. ¡Viva la quinta brigada! Los patrones dijo luchar. Adelante grito en la ladera, recuerda la noche que fue. ¡Viva la quinta brigada! Los pastorales dijo luchar. Adelante grito en la ladera, recuerda la noche que fue. ¡Alerta! ¡Alerta! ¡Antifascista! ¡Alerta! ¡Alerta! ¡Antifascista! Tiempos duros tenemos que vivir. Incertidumbre por todos lados y bajo control. Falsas promesas, sucias mentiras, gente en la calle por sucios desahucios. Muerte en el mar por intentar mejorar y la policía nos lo ve golpear. 40 años de puro dolor, pensando que se podría cambiar. Mientras haya todos en la calle, a nosotros no nos van a cambiar. Si los acordes son adecuados, las canciones siempre durarán. Si las letras son de verdad, el viento nunca se las llevará.
para. Amador está agonizando, su corazón se empieza a parar. Poco a poco la vamos matando y si Amador se muere, muero yo. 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 Si Amador se muere, muerto estoy. No para de sufrir, Amador, no para de sangrar. Echa la herida, echa la herida. Siempre por el día te oigo llorar, siempre por las noches te oigo sufrir. Echa la herida, echa la herida. Amador, vete a Sancor, Amador, vete a Sancor, Amador. Muy dentro de mí, siento tu calor en mi corazón. Echa la herida, echa la herida. Tus lágrimas de hielo desaparecerán cuando mi corazón se empieza a quebrar. Echa la herida, echa la herida. Amador, vete a Sancor, Amador, vete a Sancor, Amador. De hielo desaparecerán cuando mi corazón se empieza a quebrar. Siento tu calor muy dentro de mí, siento tu dolor en mi corazón. Esker mila Donostia eta Irun aldean kokatzen den Euskal Bastards taldearen haien emanaldi hau eskainirik eta gure jatorria, gure belaunaldia, gure generoa ez zaigulako inporta, batzen gaituen zerbait dugulako, eraldatzearen alde lan egiten dugulako, ez gaude konforme. Gaztegera gazte, ez gaude konforme, mundu garbigo bat, bizile genduke, gezurraren kontra injustizirik ez. Gaztegera gazte, ez gaude konforme, gaztegera gazte, ez gaude konforme.